Vale, lasai, mesedez, lasai sartu, inor bultzan gabe, errespetatuz. Mesedez, korrika egin gabe, mesedez. Mesedez, korrika egin gabe. Lasai, mesedez. Korrika egin gabe. Mesedez, lasai, korrika egin gabe, mesedez. Ez egin korrika, hau ez da lasterketa, denok ondo pasatzeko eta disfrutatzeko festa da. Bultza gabe, mesedez, lasai, besteak errespetatuz. Lasai, mesedez, korrika egin gabe. Lasai, mesedez. Amados minutu pantalla oraindikan, lasai, mesedez. Aupa panteroak! Gora guazingo! Gora calle herrikoiak! Gora! Garaiera berbete zen, mapa baten edo besten, sei euskal probintziak, betiako batekina, euskal lurraldea, txuri gorrita berdea, horrela dugu gordeko, orain behin eta betiko, geiki! Eta budillo guazen! Geiki! Mesedez, lasai sartu, besteak errespetatuz, hau ez da lasterketa bat.
Donostia abordatuz disfrutatzera gatoz eta horretarako elkarri laguntzea oso garrantzitsua da. Zuen baltsara igotzetean zeatenean ja, lagundu bestei ere beraiena aurkitzen. Eta igotzea behar badute, utzi igotzen. Denon artean Donostia abordatuko dugu eta ondo pasatzera etorri gara. Gogoratu Kontxara iristean, erabili dezuen materiala jasotzea, itsaso guztiona delako eta zaindu behar dugulako, eta kontuz hondartzan egongo diren pertsona guztiekin. Lasai sartu, bestak errespetatu. Gogoratu hau ez dela lasterketa bat, guztion artean agoratuko dugu Donostia. Barkatu giltza bat galdu da rampan, galdu duena etorra daia komunikazio gunera, mesedez. Lasai sartu, guztion artean, besteak errespetatuz eta bultzatu gabe, mesedez. Gogoratu nahi dugu baita ere ez dugula inolako jarrera sexistarik, xenofoborik eta homofoborik onartuko. Lasai sartzen jun, bestei lagundu beraiek baltsak aurkitzeko, eta zuen aurkitu datutenean ere, utzi zuenetara igotzen. Denon artean Donostia abordatzea da kontua eta ondo pasatzea. Gora piratak, gora kai herrikoiak! Gora! Bukatu da tximuena, itximutu gor, atxatu jendearekin ta izan bizkor. Honak agitzen du, honak agitzen du, hemen eta
2 minutu falta dira txukinazorako, orden ezkia kapitania Angura kontraide izango da. Angura kofradia, osagarritasunaren aldeko kofradia da, eta gogoratu bihar argi bazkarra izango dugula. Hasi diren egin luzien, partietako kanuko usainen, zehazpideko ego aixien, zehazpid orain uta honek, zantari nahi do, errapaten durmindu zidantza eginen, ziruelta egon. Maite zaitut ilargi azpizen maite nolaz baino baina, txorizek Bueno, orain txukinazta hasiko da. Beste urte batez, eta amara horrena dugu, Donostiako gordetzeko elkartu gara, Donostiako jaia, eta urtengo baita ere, baita jaia bera ere. Boga! Itxasoari begira eta itxasora eman bizi izan da Donostia. Arrantza, merkataritza eta korsua. Itxasora zabaldu izan gara eta itxasotik egin izan gaitu. Itxasoari lotutako kultura eta agurea. Hemen, Donostiako jaian bertan, egin dugu bertuko arrantza jasangarria. Eman dugu paseoa, hartuko dugu bainoa, eta espagatuko dugu festa! Donostiako kaia bizi izan dugu, eta kaia bizi izan ditu. Zela! Orain ordea, postaletan eta museoetan sartu nahi dugu dute itxasoa. Itxasoa gozatu, eta bizi beharrean, itxasoa ikusi besterik ez dezagun ere. Itxaso hori lotutako kultura desegin nahian dabiltza. Arrantza lekualdatuz, baina bainoa debekatuz, festak ospatu. Horregatik diogu, 2008ko urte honetan, orain dizirten beste, eta are ozenago. Lurra iraintzen duena, bere ingurunea eta bere kultura iraintzen duena, bere burua iraintzen du. Horregatik diogu, jaia bezala, herritarrek egin eta erabilak beharrean izan duena izan. Jasa ingura, zabaldu berak eta entzungo etzetela. Gora jai eta kai herriko goia.
portutik nasta mila kolore du bandera jarri kantutik emateketa arrope jarraitu arren gertutik Donostia batatzen aritu gara Gure izan gaitezen bihurri, izan gaitezen bira Antxe bat egin jarri zen usentia Ikamarrela zabalduta eta auzolan aditira Kamiotzean gara mundu berri bat eman Mesedez, besteak errespetatu, parte hartu eta laguntza orduenari lagundu. Behar duenari baltzara gonbidatu. Guztion artean agorratu dugu gabetia. Hola, Kaierikoia! Denok kontxera iritsi gaitezen, elkarri lagundu baltzetara igotzea. Gora nanerak! Gora goziko! Aurten ere Donostia horratzera goaz, guztion artean, Kai eta Kaierikoien alde. Eskerrak eman nahi dizuegu hemen dauden ehunka bolondresei, biako kidei, suhiltzaileak, gurutze gorria, urpekariak eta piraguetan doan doazen kideak. Saltorik ez, guztion babes segurtasunagatik, mesedez, saltorik ez. Eta gogoratu ez dugula inolako jarrera sexista, homofo eta xenofoborik onartuko une honetan, ez dino. Beren artean, elkartasunez, eta dizkietasunez ondo pasatzea da kontua, Donostia gorgatzea eta gurea egitea. Lagundu behar duena, mesedez, eta errespetatu guztion artean Donostia borratu. Eta gogoratu kontxara iristean, erabilia zuen materiala jasotzea, eta konduzu biltzeko bertan dauden gainiztekin. Gogoratu norbait galtzen bada komunikazio egunera gertu da dadila, mesedez. Eta gogoratu hau dela lasterketa bat. Gora Kaierikoiak! Gora!
kontxara, eta laguntza behar duenak hartu zuen baltzako bai. Jasoketa ahalik eta gehien errazteko gogoratu kontxara izan zeatenean materiala jasotzea. Eta txaleko dune ikasarri, mesedez. Eta erozein arazo baldin baduzue, 100 lagun daude bertan zuen laguntzeko prest, zuen urtekariak eta txaleko kideak guztatuzko.
arteko
Aguanta, aguanta, aguanta.